arte, beraien itzaletan murgiltzen nintzen, barruan eramana isladatuz. Haizearen astindutan askatuz, gorputz libre bat bilakatuz. Kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan. Zapatari hona zarenez, zure lanbide erakutsi edo jesu. Zenbat denbora beharko zenuke? 3 urte beharko nituzke. Gehiegi da. Zenbat denbora beharko zenukezu gure semeari aitzariak egiten erakutzeko? 3 urte. Jauna, guk euleak gara eta usten badiguzu printzari ordu batean erakutziko diogu eutzen. Aurrera. Baina ez baduzu erortzen 3 urtez kartzena sartuko Da, egingo dut. Jauna, hauetako zein lagunik egin dugun zapia? hau. Jauregien erorateia zituen pasi zoragarri hau. Jauna, nola esan dezakezu hori? Zapia zuen semeak egin du. Hartu zure semeak egin duen zapia eta joan zerben erreinura. Sultanaren alaba ikusten duzunean, erakutsi esaiozu eta esan puntziak egin duela. Ongi da, egingo du. Den argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan. Danbor soinuek eraman ninduten, ondargo xo haietan galtzera, haizearen leunkadak sentitzera, barneratzean aldentzera. Haizearen astindutan askatuz, gorputz libre bat. Beraz, jakingo duzue zer gertatzen zaio. Hain azkarra den neska batek zertarako behar du zorginaren laguntza. Pitxo bere txakurra galdu da. Gainera, bera monak esaten du guk izkutatu diogula. Mesedez lagundu. Ongi da, saiatuko gara. Geldi egon, horrela ezin dugu kontzentratu. Hor dago gizagoa. Nor? Zer gertatzen zaio? Zubi zaharraren ondoan dauden sasietan harrapatuta geratu da. Hain txikia denez, orain pozik zaude. Lehenengo ikusi egin behar dut. Ez dakit benetako zorgina zarete. ¡Castela rogau, una piedra kispola! Baina, zer gertatzen zaizu? Utzi pakean, aldi bihurtu du. Zer? Ez ginela benetako zorginak uste zuen, ez da? Ea enteratzen den. Baina, ezin duzue hori egin. Gainera, ezin dugu herrira itzuli bere gabe. Bere zaintzaileak zarete ala? Ia, iritik etorri denez eta ez duen ezin hori ezagutzen, ala! Joe, mesedez, ezin dugu horrela utzi. Ongi da, zuek ez zarete errudunak, baina ez ekarriet berriro etxera. Horrela ez da arazorik izango. Saka predizkuina! Ai? Zer, pintxaren bio joko zara? Bai ala ez? Bai, horrekin Mugimendutan, kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko